gaurtik hilaren 20ra 1974tik etorkizunera lab zabaltzen erakusketa ikusgai egongo da parlamento honetan. Mimoz eta ilusioz antolatutako eta prestatutako erakusketa bat da. Erakusketa honetan ikusiko duzue panelen artean gure historiak argi uzten duela sindikalgintza egiteko beste modu bat dugula eta hori urteetan erakutsi izan dugula. Beraz, hori aintzat hartuta herriarekin eta langileekin konektatzen duen euskal sindikalismo eraldatzailea garela.